espeleologia definitzeko modu asko daude. Nik esango nuke espeleologo aina daudela. Nik nire iritzia emango dut. Nire ustez ez da zientzia bat. Bai da jarduera fisiko zein tekniko bat, eta berak jarduera horretan egiten ditugun lanak, ba, bai direla eremu zientifikoko lanak. Adibidez, Kobazulo edo Leizeetan lan hidrologikoak egiten dira, geomorfologiako azterketak egiten ditugu, flora eta fauna inguruko azterketak ere gauzatzen dira. Are gehiago, orain dela gutxi arkeologiari lotutako aurkikuntzak ere egin dira. Armintxe eta Atxurrako Kobazuloetan paleolito garaiko grabatuak aurkitu dira. Aurkikuntza hauek espeleologoi esker eman dira. Nola gauzatzen da espeleologia? Bueno, azken batean Kobazulo eta Leizeak kareharria dagoen eremuetan sortzen dira. Kareharria karbonato kaltzikoa da eta urarekin kontaktuan disolbatu egiten da. Eta horren ondorioz, errekak kareharrizko eremuetan gainazalan joan beharrean lurrazpian joaten dira. Adibidez, Aralar, Aizkorri, Urbasa, Gorbeianko eremuetan ez da ohikoa erreka bat ikustea gainazalean. Erreka horiek azpitik doaz. Espeleologia arduratzen da estolderia sistema hori ikertzeaz. Espeleologiari esker atera genezaken ezagutza oso zabala da, baina espeleologia praktikatzen dugun eremuaren araberakoa da. Ez da berdina Leartibai edo Urdaibai bezalako inguru batean espeleologia praktikatzea edo Gorbeia eta konkretuki Itxina moduko leku batean espeleologia praktikatzea. Lehenengoan Leartibain ohikoa da paleolito garaiko aztarnategiak aurkitzea. Bigarrenen aldiz Gorbeian hori ez da hain ohikoa. Zergaitik? Bigarren honetan baldintza klimatikoak bere garaian oso gogorrak izan ziren. Horren ondorioz higadura ere kareharrizko leku horre jasan zuena askoz ere sakonagoa izan zen. Eta horrek ondorio bat dauka, eta da gaur egun 40 kilometroko galeria sare bat existitzen dela dakigu Itxinape azpian. Baina Pirinotara joten bagara adibidez, dimentsioek ikaratu egiten gaituzte. Bertan existitzen da leku bat euskaldunentzako oso ezaguna dena, eta da Belagua Auñamendite Hiruerregen maila inguruan kokatzen dena, eta Larra deitzen da. Leku horretan hamarkada askoren ondorioz egin den lanagatik dakigu 400 kilometro galeria sare bat dagoela lurrazpian. Larrako mendigunea arrazoi askorengatik da garrantzitsua euskaldunentzat. Alde batetik Belagua, Hiruerregen maila eta Auñamendiko ingurua erreferentzia bat izan da euskal mendizaletasunarentzat. Baina ez bakarrik mendizaleentzako. Kasu honetan espeleologiaentzako ere. Ze ingurune hori, Larra deitzen den ingurune hori, bertan aurkitzen da Euskal Herriko lezarik sakonena, Ilaminako ateak deitzen dena. Baina euskaldunetatik haratago joan da ere, Europa mailan ere erreferentzia bada Larra. Ze bertan dagoeneko eremu oso txiki batean sei sistema desberdin baino gehiago ezagutzen dira. San Martingo Harria, Partax, Arrestelia, Tobozo, Ilamina, beste batzuen artean. Orduan puntu erreferentziazko bat da guretzako. Garai batean espeleologiaren hastapenetan puntu komun bat izan zen eta horren ondorioz tirabirazko egon ziren eta gaur egun eta azkenengo 40 urteetan ARCIP deitzen den erakunde bat arduratzen da espeleologia kudeatzeaz izkanbilarik ez gerta ez dedin. Kontekstu horretan Euskal Espeleologia Elkargoak eta Nafarroako Espeleologia Federazioak Ilaminako ateak leza esploratzeari ekin zioten orain dela 5 urte. Eta momentu honetan dakigu Euskal Herriko lezari sakonenak -1,278 metroko sakonera duela eta 20,3 kilometroko galeria garapen bat duela. Horrelako dimentsioak dituen leza batean esplorazio bat gauzatzea erronka ikaragarria da. Kontuan izan behar dugu Pirineotan leza baten batez besteko temperatura 3 gradutakoa dela. Gainera lezaren sarrera bera 2000 metroko altitudean aurkitzen da kasu honetan. Orduan, analogia bat egitearen pentsatu behar dugu olako leku batean ikerketa bat gauzatzea Himalaian gailur bat egitea bezala dela. Kampu base bat dugula eta gero alturako kampu desberdinak erabiltzen ditugula mendik gailurrera heltzeko. Kasu honetan planteamendua berdina da. Pasan urtean Larrako Ilaminak atea lezan esplorazio utzi genuen -1,050 metroko sakoneran. Puntu horretara heltzeko ezin dugu egun batean sartu eta irten. Egin behar duguna da kanpaleku desberdinak erabiliz puntu sakonera horretara arte heldu. Momentu honetan dakagu, -500 kanpamentu bat, -800 beste kanpamentu bat, eta puntu horretatik egiten ditugu irteerak. Gainera, -1,000 lekuan dago leku bat, ura igotzen bada errekaren maila, lurrazpian, isolatuta geratzen garela puntu horite gero. Orduan hor ere beste kanpamentu bat dakagu emergentziakoa jarrita. Orduan, gainera, zailtasun gehiago gehitzearen, lezaren sarrerak 400 metro vertikal dira putzu, sokaz jaitsi behar direnak. Eta -850 metroko sakoneran, kainoi bat gurutzatu behar dugu. Olako eszenario baten, sarrerak egiten ditugunak izaten dira egun bat sartzen, 3 egun barruan lanean eta egun bat irtetzen. Eta segurtasuna izaten da elementurik garrantzitsuena.
ze otxorkatilo bat bihurritzeak, ba, konsekuentzia oso larriak izan ditzake. Aurten gainera gertatu zaigu. Orduan, urte guztian egiten dugun intendentzia eta koordinazio lanak gehi entrenamentua, espeleologoena, ba, bere bizikoa dira espedizioa ondo joan zaigu.